gara ondorengo urte haietan, urte txarrak izan ziren haiek. Eta bueno, danak hor ibiltzen ginean, algen dituen trampa guztiak eginaz bizizateko jakina. Zatikan, claro, janin behar da. Eta jateko gutxi zeon orduan. Eta bakoitzan moltzatzen zuen altzuen moduen. Kosia, garra bagoto urtia zian, ezken duen, ez horlotioik, ez ogiik, ez azukreik, altzan bezala hemen. Olio falta zen, bineo baserritan geinien bastante normal xo biltzenen txarri hiltzen zuten geinak, ari grasak entzen zuten, eta grasura olioen tokien eta pixka eta arekin moldatzen ziren, bineo, klaro, olioen falta zen, zenta, falta. Jo, olioa, kriston kontraran duen, zena masai duro, bai ozun litro olioa, kontraran duen. Gue, izabat izuntak, olioa, imaginet olio gara zen, kontraran duen, batian. Zera, guardabin duen gostak izanek, gehat ziren txulda, eta olioa baltak arren da ez da zean, eta zean omen txulda, hankartien. Olioa. Olioa botila. Zatezun. Alboan ez zuten arrapatu? Ez. Ez ziren atredituta. Hemen asko zortzen zian, gara behar zen, Galego Andriak jaizki behaltikan, patata bila, estrepe duen. Asko zalten nengo, orduan, guizeko patata eta duta, otarren dide buruan, berriz jaizki behar emarra, zain joan eta, nola egiten zian, den bai. Patata bila bai, patata bila bai. Patata bila, asto ginda gauen da bai, patata bila. Biren izkutauta eta bai, patata bila jutetzen asto, irulau asto gin, patata bila bai. Azukria falta zen. Azukara beltza egiten zen orduan da utxi, azukria ere falta zen bai, dena falta. Orduan trapitxeten, orduan frantzira joaten itzen, gauzak ekartzea, nahiz alkola, nahiz kafia, nahiz azukria, nahiz patatak bai, patatak boskilokua, zakua, igual pare bat. Eguneroko lehendabiziko arazua izatea zen ogiarena. Etzion, ogia oso gutxi bat ez ziguten, eta orduan, nigo ratzen dut gros plaza horretan hor, beti ote ziren emakumeak ogia saltzen. Penarria gertatzen zaten guztio bagenekin nuzian. Eta, igual, emakumeak ere bizi behar izan zuten, eta horre esan moldatzen zian, polizia eta horreta emakumeak korrika eta penarria. Donostin ogila zen, emakume batzuk bat ziren, saltzen zutena ogilak, goango barra bezalako hori, orduan goatzen nahi, bost pestan. Eta gona ahondiatzuk inda izate zuen gona, nizte izemagona, bi uiro gona, eta da nabarrendik ogilak jarrek, ogilak, prestatu eta, ogilak portalea zartu eta razatatzen zuen ogil bat, eta durate manda ogilzurit ja. Bat, ogitea, mendizmenti batzatzen zuten, goizutatikan. Batelian, batelian, endaira. Batelik faten ginen, endaira, batzu goilea eta beste garduk bat, ez da goile ekarri, ez da kafie ekarri, trapitxeia. Itxekot. Kafie ekartzen zuten, bai. Gurire kontrabanduan. Kontrabanduan. Makina bat emakumeria ditu diot, nola ekartzen zuten, bragan sartuta. Trenbidea. Naparroa joten zena, irundikan, hor, hoi, enbede tren de viajeros, bihurtu zen tren de kontrabandistas. Kontrabandua hortikan barrena, claro, hankarilla eta bazituzten gehiago, eta esan hola herria ongilikan, dena zian hori txikilla guak eta, orduan handikan ekartzen zuten estraperloa. Eta gero hemen ibiltzen ziren korrika bat eta guaztokoak atu diala eta korrika, polizia aldu dara eta korrika eskapo ben generuakin batzue bat barruna zela, bestiak ez da gizera zela, bestiak. Naparrata guaten ziren, eta naparratuiko ogitea eta ze kartzen zuten. Bino berri hila zantzen zuten. Berri hila zantzen zuten, erne hon bertzen nuen. Eta ez da zinu aneatu. Eta guardia zibilek zai, eta harrapatzen bat zinioten, dena atera ikintzioten. Eta zaiten zuten.
Bakizu trena zubitean ondu nuan hemen errentetan, ode aliatzen ziren nian, zakuan, ogitean zaku hortatunan, trenetikan bera bota. Eta ez da zio aliatzean, agotzea gordea zubinak zai, eta ez erritzakien. Eta gero zuetzen zuten, bueltan joan, eta ogitean dekartu, eta beste vuelta a manda y se llama. Una vez seguí negocio de demonio.